Zer da gaztiak, hementxe Kan Infernu beste zombien bideo batekin eta hemen jarraitzen dugu aurreko bideoan bezala, ez egin jarraian niogo dudan, bai, segurazki baietz. Derraizeko mapan, derriese, hementxe, ordu puta horrekin hor, bendio. Eta hementxe, erakutziko dizuet, ze estrategia erabiltzen duanik ronda hauetan, kajarekin, ez baiduteuki suerterik edo, bueno, sorti hau, bai, erraigana nahi nuen beste den erakutzi duzuen estrategia jarraitzeko, baina ezin izan da posible izan, beraz beste estrategia bat erakut pixkat mantxoagoa dena, baina seguruagoa ere bai. Ezkeneko zombi hau, bueno. Daukagu arma bat, kasu honetan ez batzen izan egon honek. A ber, mejoratua da, hobetuta dago, pakapantxean, hotxe. Eta estrategia honetarako nik erabiltzen dituan edariak hortxe ikusten dituzue, komentazio bezala, Eleno gratuan bila eta kiro akatu indiete papago honetatik pixkat, gauza probatzen egin da, zuloa, hola, pade manuel. Hola, hiru armak oso garrantzitsua dira, kasu eta Wonder Loiza daukagu txakurrak askarriltzeko, daukagu, baiesta, mejoratua, baita ere, hobetua, honek, tximinoen efektua instantanea egiten duela, beraz, apuro batean edo, jak, botate listo. Dago puntuak egiteko, kasuetan hau daukat, baina balio dit orkuak, de hecho, horrek geho hori erosiko geho, horren munizio bukatzea egiten, nago bakatu geho, eta estrategiak hasiko gara. Bakizu zombien errespawna egiten dutela sektorialki, Call of Duty batean, World of Warrean ez, beraz, estrategia berabitza daukagu. Oida, hasieran egoten gara, zombi guztiak hemendik etorriko zaizkigu, ingurutik, hortik baten bateko erreka, ja ikusten da, pixka ditxoin, eta bazen. Bi trampen estrategia erabiliko dut. Ez da oikoena, baino susto batzu... Uepa! Hala, venga. Hortako balio du Wonder Loifak, ez dugu asko xautuko, baina tira. Hemen txitxiten dugu, beti ere arkoarekin, bueno, instantanea. Mentxe pixka bat egin errespawna, zombiak etorriko dira, eleku guztietika. Bukatu dure, adibes hemen, izteko aukera daukagu, bueno, dudan, bota eta iesi. Bilduko izkilu, hau da, bigarrengo estrategia bigarren zatia, bildu, zombiak, mantxo batuz eskator, etxete gustatzen hori, baina hori izan da, hondiken erronda pajoetan gaudenez, puntuak egingo ditugu, eta beste trampa aldera gongo gara. Bueno, puntu gutxi, baina tira. Txakurrak, hori da, eta hau da, estrategia osoa. Mentxa horrengo dugu, hola. Vale. Ez! Nola hil nauk? Hil nauk! Bueno. Ez da zingaluko, no? Bai! Hoxe! Ondo, bari. Txalo. Oidek falla. Bai, hoxe. Bueno, haudek ez zuen nimer. Madre mía, haudek haulia da. Venga! Urbil arte, aio! Ze txalan okene. Josos, maita Jose.